Amplificadore adimendun barne. Aste erabakigarria pentsioen sistemaren erreforman. Madrilek proposatu du kotizazioak puntu erdi baino gehiago igotzea, euneko 0,6ra hain zuzen. Igoeraren bieren enpresek bere gain hartuko lukete, eta gainerako erena langileek. Sindikatuek begionez ikusi dute proposamena, ez horrela enpresek. Pentsioen erreserba funts berrirako izango litzateke jasotako dirua, eta horrekin Espainiako gobernuak espero du 2.000 milioi euro biltzea urtero. Soldata garbiak euneko 0,2 txikituko lirateke kotizazioaren igoeraren ondorioz. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudietatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, entretenimendua eta iritziaren bitartez. Azaroak 9 ditu, asteartea da, eta ez da bezala Madrilen pentsioen erreformaren bigarren zati hori adosten jarraitzen duten bitartean, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak manifestaziora deitu du asteburu honetarako, larunbaterako hain zuzen Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan, hain zuzen eskriba legearen eta murrizketen aurka. Bestelako lerroburuak ere utzi ditu gaurko egunak. Begirada guztiak zain jarraitzen dute, Glasgow, Eskozian ospatzen ari den goi bilera horretan. Eta bertan ere badago Eusko Jaurlaritzako ordezkaritza bat, Arantxa Tapia tarteko. Udane Arbeo, Gasteiz, eguerdion, zein da azken berria? Eskualdeek duten garrantzia azpimarratu nahi izan du Arantxa Tapia ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuak eskualdeen adierazpena onartu dute Glasgown eta horretan COP26 berari eskatu diote kontuan izan ditzan tokiko gobernuek eta eskualdeek duten papera ez soilik estatuek egiten dutena. Berretxitako adierazpena gogorarazten du finantzak eta deszentralizatua behar dela oztoporik gabe eskualdeek gidatzen duten klimaren aldeko aldaketa erradikala katalizatzeko, eta zentzu horretan Tapiak adierazi du eskualdek eta gobernu deszentralizatuek anbizio handiko neurriak hartzen jarraituko dutela krisi klimatikoa arintzeko eta horretara egokitzeko. Honen bestez dei egin die gobernu guztiei eskualdei ahalmena eta aukera eman diezaieten beren potentziala aprobetxatzeko, zero isurketa garbi eta klimarekiko erresistentzia izango duen etorkizuna lortzera bideratuta. Benetan 2050 urte horretan behar baldin badegu, nolabait gasen isurketa netoan zero izatea, ekimen asko jarri behar ditugu martxan. Ekimen horiek jartzeko momentua da. Ez da bakarrikan konpromesoak hartzeko, baizik eta ekimenak martxan jartzeko. Eta hain zuzen ere, guztietatik euneko 80 tokiko erakundeak, txikiak edo erregioak jartzen ditugu martxan. Beraz, momentu hori da. Eta Euskal Herrira itzulita, Udane, Eudelek eskatu die aldundiei gainbalioaren zerga lehenbailen berritzeko, zerari da gertatzen? Azken 2 asteetan salerositako etxebizitzen gaineko gainbalioaren zergarekin zer gertatuko den kolokan dago Auzitegi Konstituzionalak Espainiako araudia baliogabetu baitzuen urriaren 26an jakinarazitako epai batean. Espainiako gobernuak atzo bertan aurkeztu zuen araudi berria eta aldundiek ere berea bizkor eta modu harmonizatuan egokitzeko eskatu du Gorka Hurtaran Gasteizko alkate eta Eudel elkarteko presidenteak. Espainiako gobernuak salerositako etxebizitzen gaineko gainbalioaren zergen inguruko araudia moldatu du eta aukera ematen du gainbalio errealaren arabera ordaintzeko. Auzitegi Konstituzionalak Espainiako araudia baliogabetu zuen urriaren 26an jakinarazitako epai batean. Horren aurrean Espainiako gobernuak atzo bertan aurkeztu zuen bere araudi berria eta aldundiek ere berea bizkor eta modu harmonizatuan egokitzeko eskatu du Gorka Hurtaran Gasteizko alkate eta Eudel elkarteko presidenteak. Aldaketak egin bitartean hainbat udalek plusbalio zerga etetea erabaki dute. Horien artean da Donostiako udala esaterako. Gure kasuan, guk abian genituen likidazioak momentu honetan etetea erabaki dugu.
eta denbora bat hartzea. Hau dana pixka bat argitua. Gainbalioaren zerga udalak finantzatzeko tresnetako bada eta etxe jabek udal lurraren erabilerari ateratzen dioten etekina zergapetzen du. Zerga horren gaineko eskuduntza dute Nafarroako gobernuak eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako aldundiek, eta hortaz Espainiako Auzitegi Konstituzionalaren epaiak ez die modu zuzenean eragiten. Baina arauak osantzekoak dira eta gainera gainbalioaren zerga kalkulatzeko modua bera jarri zuen Auzitan Konstituzionalak, eta horretan ez da alde handirik, ez bada 2017an Foru Ogasunek bereak moldatu zituztela. Etxe bizitza baten salmentan irabazirik ez bada, zergarik ez zertza erabaki zutela. Eta Gasteizen bertan, udane, asteburuan zehar, 3 gizon atxilotu ditu poliziak indarkeria matxistagatik. Bai, hala da, joan den asteburuak indarkeria matxistarekin eta etxe indarkeriarekin lotutako 3 atxiloketa utzi ditu Arabako hiriburuan. Lehen kasua ostiralean izan zen udaltzaingoak 28 urteko gizonezko bat atxilotu zuen etxeko indarkeriarekin lotutako delitu baten ustezko egile izategatik. Izan ere, ustez senide bati eraso fisikoa egin zion Alde Zaharrean familiak duen etxe bizitzan. Larun batean berriz 30 urteko gizonezko bat atxilotu zuten udaltzainek Sansomendi auzoan ustez bikotekiari eraso egitegatik eztabaida baten barruan, eta ondoren igande goizaldean 28 urteko beste gizonezko bat atxilotu zuten Santa Lucia auzoan, emakumea ere atxilotu egin zuten, eztabaidaten testuinguruan izan zen 26 urteko bikotekiari eraso egitea leporatu zioten 28 urteko gizonezko honi, eta emakumea ere atxilotu egin zuten gertakarietan ustez mehatxu eta eraso egitea egotzita ere. Eskerrik asko, Dane Arbeo. Mila esker. Eta ildo beretik jarraituta, Irune kostumeroren helegitea atzera bota du justiziak gurasoen alienazioa aplikatuta alabaren zaintza kendu ondoren. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak ezeztatu egin du horrela Bizkaiko Foru Aldundiko funtzionarioak absolbitu zituen epaiaren aurka kostumerok jarritako apelazio errekurtsoa. Alabaren zaintza indarkeriaz kentzeagatik. Prebarikazio administratiboa, tratu txarrak eta lesio psikologikoak leperatu zizkioten akusatuei. Gainera, Diputazioko zerbitzuen txostenean argudio bezala erabiltzen gaz edo gurasoen alienazio sindrome faltzuak bazterrak mugiarazi zituen. Auzitegi gorenera joko du justizia ezke. Bestalde, Oier Oa, Euskal Preso Oiak, abenduaren 6an jakingo du lurralde debekua kenduko dioten ala ez. Debekua kentzeko egiten duen 3. eskaera da, aintzineko 2etan eskaeraren kontra agertu zen epaitegia. Atzo ere, debekua ezkentzeko eskatu zuen Auzitegiko prokuradore nagusiak. Eta Euskal Presoak gerturatzeko eskatu dio Europako Kontseiluak Espainiar estatuari. Torturaren prebentziorako batzordeak txosten bat argitaratu du, eta besteak beste Espainiari eskatu dio presoak beren zenidetatik gertuago dauden espetxetara eraman behar dituela. Eta Madrilen, PSOEk eta Unidas Podemosek muztalegea indargabetzeko azken xehetasunak izten dihardute. Besteak beste, poliziaren protokoloetan gomazko piloten erabilera debekatzea mahai gainean da. Era berean, isuna jarritako pertsonei proportzionaltasun irizpide bat aplikatzea nahi dute alderdiek. Aldez aurretik jakinarazi ez diren manifestazio baketzuei ezarritako isunak kentzea ere planteatu dute negoziazioan. Proposamenaren arabera gainera poliziaren irudiak hartzea eta zabaltzea ezin izango da zigortu. Bi alderdi horiek hala ere ez dute gehiengo nahikorik aldaketak aurrera ateratzeko, beraz beste alderdi politikoekin negoziatu beharko dituzte. Bihar eta etzi ospatuko dira Ernaiko burujabetzan jardunaldi nazionalak, hain zuzen Gasteizko kampusean. Ez gaude konforme burujabe izan arte lelopean, eta horretarako horren xehetasunak emateko Ernaiko bozeramailea den Ane Alaba dugu pantailaren beste aldean. Eguerdion, ongi etorri. Kaixo, mila esker gonbidatzeagatik. Zeintzuk dira jardunaldi hauen helburuak edo xedea edo garrantzia?
Uste dugu, daramagula urte nahiko frenetiko batzuk, zeinetan etengabe mobilizatzen ari garen eta etengabe kaleak hartzen ari ditugun, baino ere behar ditugula hausnarketa guneak ireki, pixka bat ikusi zer den gertatzen ari dena Euskal Herrian eta nola irakurtzen ditugun hauek, gure borroka ondo egituratu eta ematera goazen hurrengo pausoak benetan eraginkorrak izan daitezen. Horregatik alde batetik burujabe zergatik izan nahi dugun zehaztea, zer ulertzen dugu burujabetza bezala eta nola jasten dugun hau, bai gazte boterearen ezaugarretzetik, bai feminismotik, bai ekologismotik zekarpenak dauden eta batez ere hezkuntzan, ez? Hezkuntzan askotan aipatzen dugulako, ez? Ze hezkuntza eredu nahi dugun eta ze hezkuntza eredu bultzatuko genuke gu ere burujabetza horren bidean. Bi egun hauetan zehar eskaintza zabala izango dute jardunaldiek, ezin edo zerren nabarmenduko zenuke? Batez ere, orain aipatzen dituen bi ildo horiek, alde batetik burujabetza nola kokatzen dugun, eta orduan burujabetza prozesuak ze momentutan aurkitzen diren orain, horretarako burujabetza Euskal Herria eraikitzaldia izango dugu azaroak 11 adibidez, eta bestetik hezkuntza eremuan nola irakurtzen dugu eta aurrera begirako ze borroka eta nola proiektatzen dugun gu eremuaz ere hitz egingo dugu azaroaren 11 goizean goiz. Eta besteak beste baita ere, osasun mentalaren gaiari ere helduko diozu, ezta pandemiaren ondorioz izan duen arazoen gorakada horri eta baita ere prekarietatearekin duen lotura zuzena nabarmenduz. Hori da, ikusi dugu eta azken aldian titularrak asko izan dira gazteon egoera eta osasun mentalaren ingurukoak eta horren gaineko kezka, baina alde batetik uste dugulako ez garela arazoaren erroa analizatzen ari, pixka bat ikusi zergatik ematen ari den kasu horren areagotzea, bat dela konfinamendua, baina baita bada aspalditik gazteok bizitzen genituen bizi prekarioak edo gure proiektuak garatzeko ezintasun horretik ere baduela asko, eta bestetik aipatzea kezka hori baldin badago ere ez delako inolako soluziorik jartzen eta irtenbideak ez dira planteatzen ez instituzioetatik ez inondik ere eta privatizatzen da gure osasun mentala guztiz eta horren gaineko hausnarketa beharrezkoa da horri ekiteko ere. Hainbat gaien inguruan hausnartzeko plaza izango dira beraz jardunaldi horiek eta gainera eskualde edo herrialde desberdinetako jendea ere gerturatuko da lan egiteko zuekin batera, ezta? Hori da, astetartez izatearen ideia ere bada, nolabait hezkuntza formaletik aparte ikasteko beste eredu eta forma batzuk daudela ikustaraztea eta ernaik horretarako espazioa ere badela, hausnarketa, pixka bat pedagogia eta iritzi kritikoa garatzeko horretatik eta nazionalak diren bitartean herrialde ezberdinetatik etorriko dira militante, interesatu eta gogoak dituen edonork. Eta zen nolako erantzuna izan dute jardunaldiek, izen ematea dagoeneko itxita dagoela, uste dut, bai, ezta? Zen nolako erantzuna espero duzue, osasuntsu dago, gazte mugimendua? Gure ustez, bai, gure espektatibak bete ditugu, hala ere hitzaldiren baten aforoa oraindik ez da guztiz bete, baina oso pozik gaude izen ematearekin guztiz gure espektatibak bete dituelako. Hitzaldi guztietan 50 kidetik gora elkarrekin hausnartzen egongo gara eta jardunaldi osoan zehar 100 lagun biltzea da aurre ikuspena. Ane, ala, eskerrik asko gurean izateagatik eta animo jardunaldiekin. Bai.
Eta beste gai batzuei helduta, koronavirusaren transmisioa gorantza jarraitzen du Euskal Herrian. Egoera bereziki kezkagarria da Gipuzkoan. Astebetean 800 kasu baino gehiago antzeman dituzte, Hego Euskal Herriko kasu guztien ia erdia da hori. Ospitaletan hala ere, azken astean ez da nabari igoera nabarmenik, duela astebete baino 2 gaixo gehiago daude ospitaleetan eta 3 gutxiago zainketa intentsiboetako unitateetan. Egunotan kezkatuta agertu dira osasun agintariak eta atzo Inigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakariak ohartarazi zuen prebentzio arauak betetzea ezinbestekoa dela, neurri murriztatzaile berriak ezarri ditzaten. Eta pantailak euskaraz taldeak larrialdi egoera ohartarazi du Eusko Legebiltzarrean. Alex Aginagalde pantailak euskaraz ekimenaren bozeramailetako bat da. Eguerdion, ongi etorri. Eguerdion. Esan bezala, pauso sendoak eta ausartak ematera deitu zenuten atzo Eusko Legebiltzarrean, izan ere zein da egoera, zein da argazkia? Bueno, panorama benetan negargarria da, ez? Streaming plataforma kontsumituenei begiratzen badiegu, arrakasta gehien duten plataformei, hau da Netflix, HBO, Prime Video, horiei begiratzen badiegu edo Disney Plusi, milaka eta milaka edukiren artean euskeraz ez dago ia ezer. Horrek esan nahi duenarekin, gaur egun Euskaldunon 47%, dakagu streaming plataformaren batera sarbidea, eta gazten kasuan, Hego Euskal Herriko gazten 75%tik gorak du streaming plataformaren bat etxean. Orduan horrek esan nahi du, ikus-entzunezkoetan konsumitzen ari garen guztia euskera ez den hizkuntzetan konsumitzen dela. Eta noski honek eragin zuzena du euskararen erabileran, ez? Kaleko erabilera horretan. Hori da, ikerketa soziolinguistikoek frogatzen dute aisialdiak eta aisialdiko esperientziek eragin zuzena daukatela euskararen erabilera. Gaur egun, pantailen aurrean egunean 13 ordu pasatzen ditugu, orduan aisialdiaren zati handiena pantailen aurrean pasatzen dugu, eta pantaila hauetan euskaraz baldin badago. Barkatu, irudia kongelatuta gelditu zaigu, beraz saiatuko gara berriro ere konexioa berreskuratzen momentu batean, ondo? Jarraituko dugu aurrera eta besteak beste bihartik aurrera asteazkenero 12 eta 25etan magazina hasi aurretik txukuntzen saioa aurkeztuko dugu. 11 telebistan pilulak izango dira, 5 minutu ingurukoak, etxea, lantegia, bulegoa nola txukundu jakiteko eta horretarako Maitan Ormazabal dugu pantailaren beste aldean. Eguerdion. Kaixo, eguerdion, Leire. Esan bezala, bihar hasiko dira, txukuntzen pilulak emititzen, zer ikasiko dugu pilulen bitartez? Ideia da antolaketa eta ordenari buruzko irizpide nagusiak entzulei eta ikusentzulei erakustea, oso modu sinplean. Nahi genukena edo behintzat hori da ideia, modurik sinpleena eta inbertsio handiegirik egin gabe, beraiek eduki ditzazten olako irizpide argi batzuk ongizatea lortzeko eta hobeto, ordenean hobeto eta lasaiago bizitzeko. Ongizatea aipatu duzu, izan ere logikoa da pentsatzea, ez? Gure ingurumena edo gure ingurua ordenatuta baldin badago, gure burua ere nolabait ordenatuta egongo dela. Ongizatean ere isla izango duela ordenak. Hori da behintzat nire ikuspuntua. Horixe da nik beti adierazten detena eta azpimarratzen detena. Nire ustez espazio txukunetan bizitzen eta lan egiten dugunean askoz hobeto bizitzen geralako orokorrean. Eta gainera efizienteagoak eta produktiboagoak izaten geralako eta benetan lasaiago bizi daitekelako. Baduzu gainera, ibilbide luzea, txukunketaren mundu honetan, eta hainbat gako, hainbat truku emango dituzu ikusentzulezkoek ere etxean aplikatu dezaten. Izan ere, gaur egun ez dugu ondo txukuntzen, ala trukoren bat falta zaigu, zer da ikusten duzuna?
Bueno, niretzako nik ikusiko duzue, nirekin zoazten edo ikusten zuen bitartean behin da berriz errepikatzen dut oso minimalista naizela eta minimalismoaren zale naizela, eta niretzako gako nagusia orokorrean izaten da gizarte mailan gauza gehiegi dauzkagula. Eta hortik hasita beti ere zailagoa izaten dela edozein espazio ordenean mantentzea, ezta? Hori batetik edo niretzako garrantzitsuena dena. Gerora irizpide argi batzuk ere falta zaizkigula eta nola ez, konstantzia ez, ez dela borondate kontu bat bakarrikan, baina bueno, pixkanaka, nik usten dut astetik astera errazago egingo zaizuela. Zure aholkuen zain geldituko gara beraz, Maitane, bihartik aurrera esan bezala 12:25 eta bihartik aurrera asteazkenero ikusteko zain egongo gara. Eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei, aio! Eta saiatuko gara berriro ere Iker Alex Aginagalde ezaten didate ez dagoela, hasi jarraituko dugu aurrera eta nazioarteari begira jarriko gara izan ere migrazio krisia dago Bielorrusia eta Polonia artean. Tarte hori, muga hori igarotzen saiatu arren, poliziak aurre egin die migratzaileei eta muga zeharkatu barik gelditu dira. Oraintxe bertan 2000 migratzaile baino gehiago dira muga horretan. Bielorrusiako muga batzordeak adierazi du egoera tentsio handikoa dela zonalde horretan. Polizia poloniarrak gainera gaz negar eragilea jaurti die esia igarotzen saiatu diren migratzaileei. Tartean umeak daude eta ez dute janaririk, urik eta hotzari aurre egiteko arropa nahikorik ere. Mugaren beste aldean ehunka polizia daude, migratzaileei Polonian sartzea galarazteko aginduarekin. Eta orain bai, berriro ere bat egingo dugu Alex Aginagalde pantaiak euskaraz taldeko bozeramailearekin. Kaixo, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Esaten genuen argazkia kezkagarria dela, online plataforma hauetan dagoen euskararen eskaintza oso urria dela eta noski honek isla zuzena duela baita ere euskararen erabilera, kaleko erabilera horretan, ez? Azkenean aisialdiak erabateko eragina du hizkuntza ohituren aisialdiaren ordu gehienak pantaiei begira pasatzen baditugu eta pantaila horietan, bai plataformetan, zein zineman, zein sare sozialetan euskararen presentzia hutsaren hurrengoa izanik, horrek eragiten du euskararen erabilera eta bereziki kale erabilera jeistea, ez? Ikusi dugu azken neurketetan ikusi dugu erabilera hori jeisten ari dela, 2001-etik 2006ra puntu baino gehiago jetsi da eta guretzako horrek zer ikusia izan dezake, 2000 urte inguruan mugikorrak eta internet zabaltzen hasi ziren, 2000an YouTube zen, 2015an Netflix sortu zen, orduan pixka bat entzunezkoetan daukera horrek eta irautza teknologiko horrek diluitu egin du, ez delako apostu estrategikorik egin euskera ondosko pantailetan eta horrek erabagina du hizkuntzaren erabileran. Eta egoera kezkagarria ikusita Eusko Legebiltzarrean hainbat proposamen aurkeztu berri dituzue eta zain geldituko gara alderdi politikoek zerbait egin dezaketen honen aurrean. Alex Aginagalde pantaiak euskaraz taldeko kidea, eskerrik asko gurean izateagatik. Eta bestalde gaur 13 urte bete dira Miriam Makeba, ama Afrika izenez ezaguna zendu zenetik. Grammy-saria irabazi zuen lehen emakume beltza izan zen. Berarekin utziko zaituztegu tarte bat eta jarraian itzuliko gara Gotzon Barandiaran sormeneko antolatzailea elkarrizketatzeko. Orain arte. Miriam Makeba, ama Afrika izenez ezaguna, Grammy-saria irabazi zuen lehen emakume beltza izan zen. 1922an jaio zen Johannesburgon, Hego Afrikan. Bere haurtzaroan eta nerabezaroan diskriminazio handia jasan zuen. Sofiatownen hasi zen kantatzen. Johannesburgoko auzo pobre bat da Sofiatown, eta kultura anitzak biltzen zituen gunea zen. Apartheidearen gobernuak bertako bizilagun beltzak eremu austera behartu zituen arte. 1950ko hamarkadan, Manhattan Brothers taldean sartu zen, eta ondoren bere talde propioa sortu zuen, The Skylarks,
jazza eta Hego Afrikako musika tradizionala uztartzen zituena. 1980ko hamarkadaren amaieran, bira arrakastatsu bat egin zuen Amerikako Estatu Batuetan, eta fama handia lortu zuen. Mila 1975ean, Grammy saria irabazi zuen lehen emakume afrikarra izan zen, eta Harry Belafonteekin partekatu zuen saria. 2 urte geroago, nazioarteko ospea lortu zuen Pata-Patarekin, Johannesburgoko txabolen dantza batean inspiratutako abestiarekin. Mila 1980ean, Hego Afrikara itzuli zen. Une hartan, mundu osoan ezaguna zen, musika talentoagatik eta desberdintasun sozialen aurkako etengabeko borrokagatik. Ama Afrika izendatu zuten. The children shout from the streets as they see police cars coming to raid their homes for one thing or another. They say, "Kauleza mama," which simply means, "Hurry mama, please. Please don't let them catch you." Kauleza mama, kauleza mama, kauleza mama. 2008ko azaroaren 10ean hil zen bihotzeko baten ondorioz, arrazakeriaren eta mafiaren aurkako kontzertu batean parte hartu ondoren. I cannot express how I feel tonight. It is so gratifying to see all of you here, to say goodbye to the little old lady. Miriam Makebak esana da, nire kultura mantendu dut, nire jatorrizko musika mantendu dut, eta horri esker, Afrikaren eta bere herriaren ahots eta irudi bihurtu nintzen, horretaz jabetu ere egin gabe. Sei kanporaketak jokatuta erabakita geratu dira Bizkaiko bertsolari txapelketako final aurrekoak. Getxokoa izan zen azken kanporaketa larun batean eta Josune Aramendi Perezek lortu zuen txartela saioko onena izan da. Aurretik, Durango, Igorre, Ortuella, Mungia eta Elorrioko saioetan aritutako beste 9 bertsolarik lortu dute final aurrekoetara heltzea, eta fase honetan batuko zaizkie 2018ko txapelketako 8 finalistak. Hala, orotara 18 lehiakide arituko dira final aurrekoetan, 3 saiotan. Azaroaren 21ean izango da aurrenekoa Etxebarriko frontoian eta hantxe kantatuko dute Miren Amuriza plazak, Onintzain Beita Mauregik, Gorka Pagona Barraga Agorriak, Imanol Uria Albizurik, Ibon Najuriago Geaskoa Garmendiak eta Pauli Ixiar Loizaga Legarrak. Urrengo astean, hilako 27, Aitor Bizkarra Ruiz, Etxaun Leku Etxebarria, Xabat Gaieta Beitia Baroa, Oiana Bartra Arenas, Josune Aramendi Perez eta Aitor Etxebarria Zarraga Gabiola arituko dira bertsotan Galdakaoko Urretako kiroldegiko saioan. Azkenik, abenduaren 4an emango da final erdietako azken saioa, Larrabetzuko frontoian. Han lehiatuko dira Eneko Abaso Lotxabarri, Jone Uri Albizuri, Nerea Ibarzabal Salegi, Txaber Altube Sarrion Handia, Ander Elortegi Garatea eta Julen Artzanegi Erezuma. Horietatik 8 erdi etxiko dute abenduaren 18an Bilbo Arenan jokatzekoa den finalerako pasea. Hain zuzen, saio bakoitzeko irabazleak zuzenean sailkatuko dira, eta gainerakoen artean puntu gehien lortzen dituzten 5. Beti bilten azni korrontean kontra. Zinema aretoetara helduko da Bolante baten historia dokumentala azaroaren 19an. 79. zinemaldian estreinatu zen Iñaki Alforjak eta Iban Toledok zuzendutako lana. Eneko Etxebarriak Jose Miguel Etxebarria naparra anaia aurkitzeko egindako bidea kontatzen duena.
Komando autonomo antikapitalistako kide zela desagerrarazi zuten Naparra, 1980an, duela 40 urte. Ematen du ez baino, ezur batzuk izatea zer den. Desagertua da, existitu izan ez baliz bezala. Hamarkada luzetan, familiak Jose Miguelen kasu hanzturan ez erortzeko egindako borroka islatzen du filmak. Gehien bat, Eneko anaiaren ikuspegitik. Baina baita beste zenbaiten hitzak jasota. Izan senide, militante hoi, zein abokatu eta adituak. Nazio Batuen erakundeak gonbidatuta Suitzan aurkeztu zuen familiak Naparraren kasua eta hori ere biltzen du dokumentalak esaterako. Hortazarago, Jose Miguel Etxebarriarena isolaturiko kasua ez dela ere jartzen du mahai gainean lanak. Amnesty International erakundearen arabera mundu mailan 5 milioi pertsona inguru desagerrarazi baitituzte. Esan bezala, zinemaldian estreinatu ostean bidea egiten jarraituko du zintak datozen asteetan. Azaroaren 13an Bilboko nazioarteko zine bilaialdian aurkeztuko dute, eta Madrilgo eta Iruñako Golem zinemetan ere emango dute azaroaren 17 eta 18an urren ez urren. Azkenik, hilaren 19an, ostirala zabalduko da gainerako aretoetara. Terroristas de Liberación GAL se han atribuido el atentado que costó la vida a 2 ciudadanos franceses en la localidad fronteriza de Cibourg. Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Gotzon Barandiaran, Sormene jaialdiko antolatzailea. Eguerdion eta ongi etorri Hamaika telebistara. Eskerrik asko. Galdakora itzuliko da aurki, Sormene, Euskal Sortzaileen plaza, aurki esaten dut, atzera kontaketa ere hasia dela ezan daiteke, aste bat, besterik ez baita falta, gogotzu egongo zarete. Bai, bigarren edizioa da hau, eta iazko edizio pandemikoaren ostean, nahiz da urten ere oraindik pandemian egon, bestelako giro batean ekin diogu eta uste dugu emetik astebetera gauzak asko gertzen ez badira behintzat, presentzialki izango dela Sormene, iaz ez bezala, eta gogotzu gaude azkeneko txikikeriak eta ukituak kudeatu eta dena lotuta utzi nahian. Esan duzu, aurreko urtean, jaio zela, Sormene, pandemiaren erdian, neurri murriztatzaileak tarteko ez da, baina aurtengoa desberdina izateko nahi hori ere bada eta izan daiteke ez da, presentzialtasun horrek beste kolore bate eman dieztaioke jaialdiari. Naturala dena, ez da, uste guk Sormene sortua dugu, Galdakaoko herritarrek parte hartu dezaten, batez ere, ez da. Bai zaleek, bai sortzaileek, antolatzaileek eta kazetariek, hezitzaileek, herri osoak parte hartu dezan. Eta ez bakarrik Galdakostarrek, Euskal Herri osoko kulturzalek ere parte hartu dezaten. Eta parte hartze hori sare sozialak guk sinesten dugu gehien bat aurrez aurreko sare sozialetan, fisikoetan. Eta orduan ulertzen dugu, aurten behintzat ahaleginik eta handiena horretan egingo dugula. Beste urte batzuetan ere bai, baina aurten oso nabarmena da horretan egin behar dugula eta horregaitik ari gara azken asteotan hainbat eragilerekin biltzen azaltzeko zer den Sormene eta nola ulertzen dugun kulturgintza eta nola uste dugun beraien parte hartzea ezinbestekoa dela. Dena den, aurtengo edizioan ere plaza virtuala ere izango da sormene.eus atarian. Beti, guk argi daukagu, bai gaur egun, bai etorkizunean, are gehiago, euskarak eta euskarazko kulturak plaza virtual hori ingurune digitala bere plazatzat hartu behar duela. Eta guk hasieratik oso argi daukagu sormene.eus, baina ez bakarrik sormene.eus, guk hainbat edabiderekin ari gara elkarlanean eta horietan guztietan edatuko dugu, zabalduko dugu Sormeneren berri. Orduan ingurune digitalean, sarean, interneten, sare sozialen bitartez, Sormeneren berri zabaldu behar dugu alik eta gehien, zoritxarrez Euskaldunen gehiengoak ez daki zer sortzen den gaur egun Euskal Herrian euskaraz, eta orduan ez duen ez ezagutzen, ez du maite, ez du gozatzen, eta orduan gure kulturgintzaren ekosistema ez dago osasuntsu, eta ez daukagu kulturzale nahikorik. Oraindik ezagutzen ez duenarentzat, zein xedearekin sortu zen Sormene? Sormenek erantzuten dio azken urteetan Euskal Herri mailako hainbat eragilek dugun kezka nagusi bati edo erronka nagusiari, gure ustez hori baita euskarazko kulturgintzaren erronka nagusia, eta da kulturzaleak sortzea.
kulturzaleak behar ditu euskarazko kulturgintzak Euskal Herri osoan eta baita Galdakaon ere. Orduan sormenek egin nahi dio ekarpena gabezia hori betetzeko ahalegin kolektiboari, herri mailan egin behar dugun ahalegin horri. Kulturzaleak sortu nahi ditu, gero sortzaileak izango direnak, antolatzaileak izango direnak, kazetariak izango direnak, hezitzaileak izango direnak, hezkuntza arautuan edo eskolatik kanpo eta etxean transmisore izango direnak, eta horri begira burutuko dugu datozen urteetan sormen, kulturzaleak, euskarazko kulturgintzaren zaleak sortzeari begira. Eta bide horretan, bizutapen nagusi, aipatzeikoak, ez da alde batetik euskara, noski, eta bestetik baita ere emakumeen presentzia hori ikustaraztea, ez da? Zein da autu horren atzean dagoen isla edo baita? Bai, bueno, guk urteak daramatzeko euskarazko kulturgintzan, ez? Sormene antolatzeko ardura hartu dugunok. Esan behar da, Galdakaoko euskara zerbitzuaren ekimen bat dela eta lizitazio publiko bitartez antolatzen dela, gu aurkeztu ginen, eta irabazi egin dugu eta 2 urterako ardura daukagu, baina epe luzera begirako lanketa bada. Orain atzo bertan Galdakaoko hainbat eragilerekin egon ginen eta uste dut denek ere argi ikusten dugula. Kulturzaleak ez dira sortzen urte batean edo emanaldi zerrenda batekin, urte luzerako lana da. Guk ezagutzen dugu zein den euskarazko kulturgintzaren egoera gaur egun, sinergian eta aliantzan eta auzolanean, elkarlanean ari garelako hainbat eragilerekin. Ezagutzen ditugu euskarazko kulturgintzak dituen plazak eta sormene jaio zen horren osagarri izateko. Eta orduan, aztertuta zein den euskarazko kulturgintzak dituen plazen egoera ikusten genuen, batean eskaini behar zaiola berez dagokion lekua emakume sortzaileen lanari. Izan dadin, gehiengoa, nabarmenena, euskal emakume sortzaileen lana, emakume euskaldun sortzaileen lan hori. Egunen batean ez dugu hori azpimarratu beharko, baina zoritxarrez gaur egun oraindik bai, guk gogoan duela urte batzuk sortzaileak.eus katalogoa egin genuen sarerako berriaren beka bati esker eta han ikusi genituen porcentajeak zeintzu diren eta badirudien arren orekatzen ari dela, oraindik desoreka handia da emakume sortzaileen eta gizonezko sortzaileon presentzia, lekua, oholtzan plaza publikoan dugun leku horretan arrakala handia dago. Orduan, guk uste dugu sormenek lagundu dezakela arrakala hori murrizten. Esan bezala, atzera kontaketa hasia da, zer dakar aurtengo sormenek? Bueno, 4 lan ildo ditugu guk, kulturzaleak sortzeko, eta horiek jorratuko ditugu beti. Sormeneren ardura daukagun bitartean behintzat, dira sormena sustatzea modu integral baten, eta sistematiko batean, hezkuntza arautuan, ez arautuan, eta etxe giroan, plazak eskaintzea euskarazko kulturgintzari, edabideekin lan egitea eta transmisioa bermatzeko ahaleginean laguntzea. Pandemiak kolpe oso gogorra eman dio euskarari eta euskarazko kulturgintzari, euskara asko 2. mailako hizkuntza bazen pandemiaren eraginez 3., 4. mailako geratu da, esan dezagun, oraindik ere kolpe latzagoa jaso dugu eta euskarazko kulturgintzak plaza asko galdu ditu, gero agian ez dituenak berreskuratuko. 4 lan ildo horietatik uste dugu transmisioan etena handia egon baldin bada lehenago ere, pandemia baino lehen, pandemiaren eraginez oraindik etena are gehiago sakondu dela edo zabaldu dela eten hori. Orduan, guk proposatu diegu Galdakaoko eragilei, eta udalari, eta hori proposatu genuen lizitazioan, datozen 2 urteetan aleginan egin behar dugula euskarazko kulturgintzaren transmisioan gertatzen ari den eta eman den eten hori laburtzeko. Ez da din izan orain artekoa bezain zabala eta sakona. Eta orduan, egin dugun egitaraua, pentsatu duguna, helburu hori lortzeko da. Euskarazko kulturgintzaren transmisioak guk ulertzen dugu, izan behar dela alde batetik euskarazko kulturgintzaren historia eta oraina erakustea, hau da, zer sortu duten gure aurrekoek zer sortzen ari garen gu
gaur egun, eta paraleloki euskaraz sortzeko grina transmititzea. Hau da, ezagutza hori izan dadila gero sormenera bultzatuko duena. Ezagutu dezagun zer sortzen dugun, zer sortu dugun, guk ere aproba egiteko, eredu baten gainean, adibide baten gainean, hori deusesteko, jarraitzeko edo nahi duguna egiteko behintzat. Grina hori ospotzeko, adibidez goizetan zehar eta hierrak antolatu dituzue, ikastetxe desberdinetako ikasleekin. Zenolako garrantzia du honek, ezta? Sormenak hezkuntza arloan zein hausnarketa egin dezakezu honen inguruan? Bai, guk ulertzen dugu kulturgintza ekosistema bat dela, eta ekosistema hori osatzen dugu saleek, lehenik eta bat sale bihurtzen zara, ez? Saleek, sortzaileok, antolatzaileok, edabideek, eta hezitzaileek, hezkuntza arautukoek, ez arautukoek eta gurasoek. Eta hori ekosistema bada, elkar elikatzen dugu, ez da piramidala, ez da horizontala, borobila da, etengabe ari gara elkar elikatzen, eta lehen aipatu dugun lau lanildo horiek lantzerak orduan, transmisioa da lanildo oso importante bat, guretzat lehen esan dudan bezala, eta orduan transmisioa hezkuntza arautuan landu behar da, ez bakarrik hezkuntza arautuan, baina hezkuntza arautuan ere bai. Orduan, 16, 17, 18 eta 19ko goizetan Galdakaoko ikastetxeekin lan egingo dugu, egun bakoitzean izango dute kultura adierazpide ezberdineko sortzaile bat, antzerkia izango dute azaroaren 16an, 17an izango dute dantza, 18an musika eta 19an ilustrazioa. Egitaragua osorik dago sormene.eusen, baina sortzaile hauek ikastetxeekin landuko dutena da alde batetik sormen prozesua erakutziko diete, antzerkiari dagokionez, dantzari dagokionez, musikari dagokionez eta ilustrazioa dagokionez, baina batez ere galderak egingo dizkiete eta proposamenak egingo dizkiete datorren urterako. Ikastetxeei guk sortzaile izan genien, transmisioa da iraunkorra den lanketa bat, ez dena amaitzen, eta orduan proposatu diesaiegun ikaslei eta irakaslei, az gaitezen aurten, astiro, baina etengabe, pausuak ematen horretan. Orduan, aurtengo tailerretan sortzaileek erakutziko diete nola lan egiten duten, baina erronka egingo diete 2022 eta 2023rako. Horrela jarraipena izango du sormen prozesu horrek, ez? Hori da asmoa, eta nahi duguna da ikasle horiei erakustea edo ikasle horiek eta irakasleek barneratzea alde batetik zein den euskarazko kulturgintzaren egoera adierazpide horretan gaur egun, eta batez ere ze baliagarria izan daiteken ikasle horiek pentsatzen eta sentitzen dutena eguneroko bizimoduaren gainean, kezka sortzen dieten gai horien inguruan, antzerkiaren bitartez, dantzaren bitartez, ilustrazio, arte plastikoen bitartez edo musikaren bitartez badaukatela modua adierazteko, ez? Eta arratsaldetan hori bai, publiko osoari bideratutako egitarauen mardula antolatu duzuena, horien artean esan dugu baita ere emakumeek protagonismo berezia hartuko dutela, besteak beste lehenengo proposamenetako bat da, ez? Maider Oleagaren muga ditzen da pausua dokumentala, zuzen Elbira Zipitria irakaslearen bizitzari buruzkoa. Bai, hori ere lehen esan dudan bezala dena dago pentsatuta kulturzaleak sortzeari begira irizpide batzuekin, euskaraz, emakume sortzaileen lana nabarmentzeko eta aurten batez ere transmisioari erreparatuz. Orduan, Maider Oleagak dokumental bat egin zuen, muga deitzen da pausua izenekoa, eta bertan Elbira Zipitria da bere gogo eta gai, berari eskainitako dokumental bada, sormen lan bada, eta Elbira Zipitria izan zen, frankismo garaian lehenengo andereinoetarikoa. Euskara eta euskarazko kulturgintza besteak beste transmititzen eta bizira honarazten sekulako lana egindakoa, ez? Eta zoritxarrez askok ezagutzen ez dutena. Eta egingo dugu, proiektatuko dugu dokumentala, eta gero solasaldi bat egingo dugu emakumeek euskararen eta euskarazko kulturgintzaren transmisioan izan duten eta duten garrantziari buruz, egin duten ekarpen historiko horri buruz, eta bertan parte hartuko dute Kontxita Beitia da Elbira Zipitriaren ikasle izan dakoa, 84 urte ditu gaur egun, ikasle izan dakoa eta gero irakasle egin zena.
Eta gero Euskal Herriko Unibertsitateko bi irakasle ikerlarik ere parte hartuko dute, Carmele Pérez Urrazak eta Begoña Bilbauk, hauek ikertu dute emakumeen lana, bai frankismo sasoian, baina baita gerora ere ze ekarpen egin duten emakumeek heziketan, hezkuntza arautuan eta hezkuntza araututik kanpo ere bai, eta gero gaur egun irakasle diharduen Bakarne Begoñak Galdakostarrak ere parte hartuko du. Orduan belaunaldi ezberdinetako eta hezkuntza arautuko eta hezkuntzako heziketako esparru ezberdinetako emakumeak jarriko ditugu solasean, sormena, euskararen transmisioa, irakasle izatea, heziketak duen garrantziaz horretaz ariko gara. Eta horrekin jarraituta baita ere, Galdakaostar batek, hain zuzenean Legarreta zuzendariak, sortutako esaz, emakume sortzaile eta artisten sareak ere, kontzertu bate eskainiko du, gainera kontzertu nahiko berezia izango da, ez da, zera aurreratu dezakezu? Berezia da, beren beregi ari direlako prestatzen sormenerako. Esaz elkartea nahiko sortu berria da, eta beraien asmoa da batez ere emakume konposatzaile, interprete eta musika klasiko inguruan ari direnak, ez dute bakarrik emakumeen lana nabarmendu nahi, baina hortik hasi dira. Elkarte bada, emakume interpretari eta konposatzaile horien lana ezagutarazi nahi duen elkarte bada, eta beraiek sortuko prestatzen ari dira emanaldi oso berezi bat, batzen gaituzten balsak izenekoa da, eta besteak beste emakume konposatzaile baten obra joko dute, kanta pieza batzu joko dituzte, eta gero iaz sormenen egon zen Leire Bilbauren Etxeko urak poema liburuko etxean igeri egitea. Poema hartu dute eta sortu dute pieza bat bereziki sormenerako lagina izan daiteke etorkizunean elkarrekin egin dezakegun lanaren lagin bat. Hau da, zergatik ez, hartu emakume idazle euskaldunen lanak eta hoietatik abiatuta musika berriak sortzea. Eta oso emanaldi berezia izango da, lan handi egiten ari dira entseguetan, horretarako anek zuzenduta, eta uste dugu oso emanaldi berezia izango dela bai. Baita ere kulturaren bitartez, hausnarketarako tartea ere irekiko da, ezta? Biziposa elkartearen eskutik ikuskizun berezi bat eskainiko baita, eta baita ere, esan bezala, hausnarketarako plaza hori irekiz. Bai, guretzat kulturgintzari guk ematen diogu balio sozial bat, funtzio sozial bat, eragin soziala dauka guk maite dugun kulturgintzak, eta biziposak elkarteak hori lantzen du ere bai, ez? Biziposa elkartea, 36 elkartek osatzen dute, beraien egunerokoan eskubideak urratuta dituzten hainbat personek osatzen dituzten elkartea da, behar izan bereziak dituzten personek osatutako elkartea da, eta bere hasieratik euskaraz lan egiten dute hasieratik eta sorkuntzarekin oso lotuta, ezta? Orain arte lan asko egin dituzte, mikrodokumentalak egin dituzte, elkarte bakoitzarenak, dokumental oso bat biziposa zer den azaltzeko, disko DVD bideo bat atera zuten, datorren urtean aterako dute berri bat, eta guretzat bat egiten du sormenek dituen helburuekin eta dituen irizpideekin. Eta orduan, azaroaren 20ko goizean emanaldi bat prestatzen ari gara horretarako, eta hor, besteak beste Julen Gabiria idazleak parte hartuko du, eta gure zeineak, Aspanovas, Naizen, eta Euskal Herriko Down sindromedun elkartekoek ere parte hartuko dute, eta erakutsiko dituzte euren elkartea eta euren elkartea osatzen duten personek nola bizi diren erakusteko egin zituzten mikrodokumentalak. Orduan, hori uztartuko dugu, eta hori da emanaldi horren bitartez adierazi nahi duguna, ez da? Sormenak, kultur sormenak, eguneroko bizimoduari erantzuteko eta aurre egiteko eta ulertzeko baliabide handiak ematen dituela, eta egia esan biziposa elkartea osatzen duten persona horien egunerokoa gurearen aldean ez da bat ere erreza, oso latza da kasu batzuetan,
eta sormenetik horri nola erantzunten dioten, guretzat oso miresgarria da eta sormenerekin bat egiten du. Sormen irango duen 6 egun luzeetarako ezan dugu, komentatzen ari gara programazioaren tarte batzuk, ez dugu denborarik danak komentatzeko, baina oso osotua eta disiplina anitzekoa baita, musika, antzerkia, komikiak baita ere, dantza, baina baita ere komentatuko dugu oso hitzaldi interesgarri bat izango dela, Galdakao Gogora elkartearen eskutik, eta hain zuzen emakumeak gerra zibilean du ardatz, eta baita ere sormen lanaren ekarpena. Zer jorratuko da, zehazki? Hori da, Amatxik Dixit izeneko antzeslan bat prestatu zuten Goitibera konpainiakoek, eta hori dago oinarrituta konpainiaren zuzendariaren Amatxik, amamak, Gerra Zibilean bizi izan dakoetan. Gerra Zibilean bizi izan dako une oso latz batzuen inguruan sortutako pieza laburra da, 21 minutukoa, eta orduan 20 minutuko pieza horren ostean, Galdakao Gogora elkartekoekin batera, antolatu dugu solasaldi bat emakumeak gerra zibila eta sorkuntza lanak. Izenburu horrenpean. Eta egingo duguna izango da, bilduko ditugu emanaldiaren ostean alde batetik antzeslanean parte hartzen duten aktoreak eta zuzendaria eta gero Galdakao Gogora elkarteko kideak eta Galdakaoko emakume batzuk zeintzuk bizi izan zuten gerra ostea eta egoera latza eta bere kontatuko digute. Baina lotura izango da emakumeek bizi izan zutena eta nola eskutatu den, zer bizi izan zuten emakumeek gerra zibilean, eta sormen lanek hori azalerazteko eta ezagutarazteko ze ekarpen egin dezaketen. Hor, uztartuko da, Amatxik Dixit obran ikusiko dugu adibide bat, nola Goitibera konpainiak nola ekarri du taula gainera hori, gai hori, eta nola beste kultur adierazpide batzuetatik zer egin daitekeen memoria historikoa bezalako gai batean, edo emakumeak eta gerra zibila eta gerra ostea bezalako gai batean, gai bati ze ekarpen egin diezaiok egun sorkuntzatik, kultur sormenetik. Memoria historikoa ere ardatz beraz sormeneren bigarren edizio honetan. Zenolako erantzuna espero duzu herritarren eta euskaldunen artean bigarren edizio honetan? Sormenen lehenengo edizioa iaz izan zen pandemiapean, presentzialki iaz izan genuen ezer egin, dena streaming bidez eman genuen, aurten asteburukoak emango ditugu streaming bidez, baina iaz streaming bidez eman genuen osorik. Iaz gogoratzen dugu emanaldi batean, baino gehiagotan 600 gailutatik jarraitu zutela sormene, horrek esan nahi du izan zitezkela 600 lagun, baina izan zitezken 1.200, oso kopuru altuak dira, euskarazko kultur edukiak streaming bitartez badakigu guk normalean ezagutzen dugu ze datu dauzkaten, ze gailu konektatzen diren, eta 250, 300, 400, 600 datu altua dira. Aurten espero duguna da hori presentzialera ekartzea. Bigarren edizioa da, gu ere egiten ari gara. Orduan egiten ari garen lan azken asteotan da Galdakaoko eragileekin bildu, azaldu zer den 2021ko sormene eta 2022ko elkarlanerako lehenengo pausak ematen ari gara. Orduan uste dugu horrek emaitzak ekarriko duela eta presentzialki alde batetik Torrezabal kulturretxea eta gero asteburuan Ardantza parkean jarriko dugun karpa horretan batuko dela jentea. Eragile askorekin ari garelako eta gero antolaketa mailan ere, lehen esan dugun bezala, Galdakao Gogora bezalako elkarte batekin ari garelako edo bertako ludoteketakoekin ari garelako. Eta uste dugu horrek emaitza emango ekarriko duela, baina lehen azpimarratu dugu eta atzoko bileran ere esan genien, Galdakaoko eragilei, hau iraupen luzerako pentsatutako egitasmo bat da, eta orduan astiro-astiro pitike egin behar dugu bidea.
Bai, esan bezala, jaio berria da, jaialdia, eta pixkanaka kontsolidatzen joango dena ziur asko, izan ere baita ere testu inguruak ez du askorik lagundu, baina pixkanaka badirudi tunelaren amaieran argia ere ikusten ari garela. Hala ere, horrelako ekimen handi bat aurrera ateratzeko zein da gakoa? Bueno, guk uste dugu euskarazko kulturgintzak dena daukala irabazteko, ez? Oso egoera makurrean gaude Euskal Herri osoan, ikusi besterik ez dago adibidez, Espainiako eta Frantziako aginte judizialetatik zenolako erasoak ditugun, edo Nafarroan eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan sindikatu batzuen aldetik eta ze jarrera dagoen, alderdi politiko batzuek nola jokatzen ari diren, hizkuntza eskakizunei dagokien, adibidez. Oso egoera makurrean eta dena kontra dugula eman dezake, eta bada, baina aldi berean guk uste dugu dena daukagula irabazteko, eta guk kulturgintza ekosistema bezala ulertzen dugu, eta uste dugu ekosistema bezala jokatzen baldin badugu oso indartsuak garela, izan gaitezkela, Euskal Herrian. Eta orduan, sormene sortu genuen konbikzio horretatik eta ambizio horretatik, egiteko gogo horretatik, eta batez ere etengabeko elkarlanean Euskal Herri mailan, kulturgintzan, euskalgintzan, hezkuntza komunitatean, ari diren hainbat eragilerekin, etengabe elkarlanean, etengabe gauzak hausnartuz elkarrekin, etengabe lanak proposatuz batak besteari, baina behar izan batetik, behar ditugu euskarazko kulturgintzarentzat plazak, eta sormene dator, aspalditik dauden eta sortu berriak diren beste batzuen osagarri eta zergatik ez akuilu sor daitezken berri batzuetarako, baina batez ere uste dut dena daukagula irabazteko eta jarrera hori nahi dugu zabaldu eta euskarazko kulturgintzak horrelako plazak behar ditu Galdakaon eta beste herri askotan. Mezu baikor horrekin geldituko gara, Gotxon Barandiaran sormene jaialdiaren antolatzailea, mila esker Naveka Telebistara gerturatzeagatik eta gertutik jarraituko dugu baita ere aurtengoa. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin, gaurkoan Maialen Ferreira eta Carmelo Landarekin orain arte. Kultura beste modu batez ikusiko dugu, edo gure arteko harremanak, edo umorea, edo zirkua. Zuk ze uste duzu? Hombre, nik espero dut halako herri aseptikoa ez bihurtzea gertatu denarengatik, ez? Nik espero dut bueltatzea besarkadak beti bezala, eta beti esaten dugun bezala, nahi duena eta nahi duenari eta nahi duen momentuan, besarkadak eta musuak eta laztanak, hori superimportante. Nik espero dut gu ez bihurtzea aseptikoak, ez? Paradoxa bat da, ez? Agian animikoki okerren geunden momentuan ohartu gara artea eta kultur jarduna edo kultur esperientziak ze importanteak diren gure bizitzak elikatzeko, ez? Telebista piztu eta beldurra besteik ez duzu sentitzen, nik ez dut pizten, de hecho, horregatik gainera. Gero ere egia da zirkoan eta beldurrarekin egiten dugula lana. Orduan nik uste horrek tresnak ematen dizkizula nolabait beldurrarekin laguntasuna bilatzeko edo ez behintzat horren menpe egoteko, ez? Alpakaixo, Duka taldea gea, Ane, Ruben eta Imar gea. Eta, oain aurkeztuko izuguna bestia zain da, gure hirugarren diskoa izen ematen diona. Eta, disfrutatu, ondo izan.
Eta egunero legez solasaldiarekin hasiko gara, eta horretarako gaurko gonbidatuen artean ditugu Maialen Ferreira, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Eta baita ere Carmen Holanda, eguerdion, ongi etorri. Eguerdion, eskerrik asko. Lehenik eta behin, pantaiak euskaraz egitasmoak Eusko Legebiltzarrean aurkeztu berri duen errealitateari buruz hitz egingo dugu, izan ere ohartarazi dutenez larrialdi egoeran gaude. Datuak ere horixe bera islatzen dute, ez da, izan ere Euskaldunon ia erdiak erabiltzen ditu streaming bidezko plataformak, baita ere, 24 urteko tarte horretan, datuak gora egiten du, ez da, 175 erabiltzen ditu, baina Euskararen eskaintza zein da plataforma hauetan, oso eskaza, ez esateko, ia ez dagoela, existitzen ez dela, ez da, Netflixen 3 eduki, Disney Plusen 0, HBO Maxen 0, eta Amazonen beste 2. Lehenik eta behin entzun dezagun Alex Aginegalde, pantaiak euskaraz taldeko kidea, eta jarraian itzuliko gara honi buruz hausnartzeko. Bueno, panorama benetan negargarria da, ez? Streaming plataforma kontsumituenei begiratzen badiegu, arrakasta gehien duten plataformei, hau da Netflix, HBO, Prime Video, horiei begiratzen badiegu, edo Disney Plusi, milaka eta milaka edukiren artean, euskeraz ez dago ia ezer. Horrek esan nahi duenarekin, gaur egun Euskaldunon 47% dakagu streaming plataformaren batera sarbidea, eta gazten kasuan, Hego Euskal Herriko gazten 75%tik gorak du streaming plataformaren bat etxean. Hori esek Iker Aginegaldek, plataformak euskarazeko kideak emandako datu osotu horiek, eta hitz egingo dugu, ez da, errealitate honen ondorioei buruz egin zuzen, euskararen transmisioan eta euskararen erabileran dituen ondorioei buruz. Norra hasi nahi du? Bueno, hasiko naiz. Begira, nik uste dut larria dela oso, baina ematen duela zer pentsatu, ez da. Nik uste begiratzen badugu euskararen historia, gure kasuan geure hizkuntza dalako, ikusi dugu nola eta zergaitik gorde izan den, egoera historiko oso zailetan nola eta zergaitik gorde izan den. Da gorde izan da beti egoera horizontalak gertatu direnean, hau da, jendarteak modu horizontalean harreman batzuk ziurtatu ahal izan ditudanean, edota baserritan, famili barruan, edota dana kontra zegoenean, eskola aurka, sistema politikoa aurka eta harreman horiek, harreman horizontal horiek posible izan direnean. Eta orain aldiz, gizarte honetan goitik berako harremana ditugu, ezta? Hau da, Netflix, Disney, aipatzen ditugu, halako sistemak, eta ze gertatzen da, horiek gure erabaki egunetatik oso urruti daude. Hau da, Netflixen programazioan ok egiten du. Hor guk ez daukagu zer esanik, ez? Orduan, nik uste behar dugula hausnartu hori eta ikusi nola lor daiteken horizontalizazio hori. Txalogarria da, Hamaika Telebistak egiten duen alegina, ez da? Txalogarria da gu geuk euskaldunok sareetan egiten dugun alegin berezia beste euskaldun batzukin harremanetan jartzeko modu horizontalean. Baina goitik bera datorkigun guztia euskararen kontra dator. Eta baztertu egiten du euskara, orduan, hortik ondorio batzuk atera behar ditugu nik uste dut. Oso pentsatzekoa da hori. Erraldoi baten aurkako borroka da, hause? Nik uste dut, dibidez, ni txikitan beti ikusten nagoen marrazki bizidunak euskaraz, ez? Eta nire ustez urteekin Eusko Jaurlaritzak bere bikoiztailero doblatzaileen apustua txikitu indauela. Eta hori arazo larri bat da, ez? Ez bada doblatzaileak euskaraz, zelan egon bidie pelikulak eta seriak euskaraz. Eta Netflixen ze dau, Estatu Batueko produkzioak, Koreako produkzioak, Ingalaterrako produkzioak, baina segatxik ez da euskaraz. Nik hori ez dut ulertzen, ez? Eta azken urteetan begiratuta, euskaldun bikoiztaileen soldata 35% jaitsi da. Eta 80ko hamarkadan adibidez, urte batean 1589 ordu euskararatzen ziren. Eta orain bakarrik 100 ordu. Hori die 50 pelikula urte baten. Euskararatzen dira eta orduan, hori oso gutxi da, ezin da horrekin jarraitzu. Beraz, etxetik hasi beharreko lana da, eta ere?
Etxeetik, Euskal Herritik eta gure inguru honetatik. Eta nik uste egia da etxean elementu batzuk korrontearen kontra garatzen ari dela, eta oso pozgarria da. Amerika telebista aipatu du, eta ez alferrik, ez da, uste dute ordezkaritza berri bat irekitzeko azaretela orain Gasteizen. Egundoko meritoa dauka horrek. Beste adibide bat aipatuko nuke, ni harrituta, txundituta, eta oso pozik gelditu naiz ikusi dudanean, da entzun batez ere naiz irratia azken aldian. Begira, ireki dute estudio batan Donostian Grosen, legunean ikusi nuen, Manifara joan da, paseo bat ematen han ikusi nuen estudio berria, izugarri ederra, iruditu zitzaidan, da gero programak entzun egiten ditut orain egunero euskara hutsez, eta ikusi ere bai, bidaltzen dituzte halako bideo labur batzuk, eta benetan txundituta oso positiboa da. Gero, egunero joko hori euskaraz planteatzen denean, jokatu, partida, tal, oso polita iruditzen zai, joko hori ere euskaraz. Ez da, alegina badaude horizontalean, baina goiti berako indarra handiz datozen programazio horiek oso kezkagarria dira. Zuk ondo esan duzu bikoizketa. Eta ez hori bakarrik, hemen ikusi dut Pantaiak Euskaraz plataforma horrek aldarrikatzen duela EITB-ren indartzea eta euskararen alde erabiltzea. Aspaldiko rebindikazioa da, baina zoritxarrez esan behar dugu EITB-ren bidea kontrakoa dela, nagusiki. Hau da, nagusitu eginda, euskara hutsezko telebista izaten jaio zen, hori gogoratu behar da. Helburuen artean esaten zen euskara edatzea zela helburu nagusia. Baina gero ETB2 sortu zen, ETB3, ETB4, erderaz, eta marrazki bizidunak lehen eskaintzen zituen. Orain, ze marrazki bizidun eskaintzen da, esan edut. Eta gaztelerak jandio eremua euskarari EITB-en, tamalez. Eta nik uste gauza horiek oso kaltegarria direla, esan edut. Guk ezin dugu espaziorik galdu Euskal Herrian euskararen kalterako. Ezin dugu, irabazi egin behar ditugu espazioak. Orduan nik uste dut, exigitu egin beharko genukela, legez eta arauz ere bai, hemen emititzen diren gauza guztiak, porcentaia nagusi batean euskaraz izan daitezen, ez da. Netflixen nahi duela hemen eskaintza egin, behartu, arauen bitartez, gehiena euskaraz eskaintzen. Gehiena euskaraz eskaintzen, nik uste dut, eta berdin, beste plataforma batzutan, da berdin EITB salako medio bat. Niri lotsagarria iruditzen zait, Amaika Telebista, iniziatiba jende iniziatibaz, herri iniziatibaz sortua, batzuk akatzez esango diote pribatua, nik uste hori ez dela pribatua, edo berria, ez da? Herri iniziatiba sortutako medioaz euskara hutsezare dira, eta gero medio publiko bat bertokoa danok ordaintzen duguna, gaztelerari bidea egiten, nik uste hori aldatu behar dela. Bai, adibidea ere eman behar dela, edabide, tokiko edabidetatik, ezta? Eta beste alternatiba bat ere agian izan daiteke, plataforma handi hauen aurrean, euskarazko streaming plataforma hutsa sortzea, euskara hutzean, arrakasta izango luke, zer uste duzue? Dudarik ez, nik uste behar direla. Begira, esperientzia diozku kasu guztietan da borondate ona gora bera, beti aurrikusi behar da borondate ona. Baina kasu guztietan, komunikabide bat modu elebidunean hasi denean, ipini deia, ipini egin, ipini gara, ipini EITB, danak amaitzen dutela gaztelerare eremuan. Hau da, jan egiten dute euskara, edo murriztu egiten dute gutxiengo espresio batera, eta gaztelera nagusitzen da, ezta? Beraz, hemen behar da euskara hutsezko zera, ez da, pantaiak eta euskara hutsezko enpresa behar dira, nik uste sektore honetan. Hori eskatzea oso logiko eruditzen zaiz, hemen, azken finean, erori gara euskalduno gehiegitan elebitasunaren trampa horretan, nik uste trampa badela. Hizkuntza bakoitzak bere bizitzeko espazioa behar du, eta espazio hori propio izan behar da. Eta ezin da partekatua izan beste hizkuntza nagusiago batekin, ze beste nagusiagoak zapaldu eta baztertu egiten du. Hori ikusi dugu, orain arte ordan, noski, sare eta enpresa eta plataforma propioak euskaraz behar ditugu. Hain
hain zuzen testu inguru batean non pantaiak eguneroko ia ordu asko eta asko, ez dakite zenbat zehazki, baina pasatzen ditugun pantaia hauen aurrean, ez da, eta ondorioz euskaraz ditugun referentziak hori ezek berak direla. Eta hain zuzen, adikzioi buruz hitz egiten hasiko gara baita ere, besteak beste pantaiak daude tartean, ez da, mugikorrarekiko dugun adikzio orokortu hori, adibide bat besterik ez da, eta gainera pandemia garaitik aurrera, areagotu egin dela, nola baita. Bai, asko areagotu da, eta gainera nire ustez gaztekiko edo gazteentzat larriagoa da, ez? Hainbeste ordu, ez bakarrik Instagram ero sare sozialetan, baizik eta jokuetan ere, hainbeste ordu horretan egotia, adibidez, lehengusina txikiak ditut, eta nik ikusten dut, eta igual 10 urtekin eta daukieni baino mobil hobeagoa, ez? Eta niretako harritzekoa da, ez? Eta beti jolasekin eta holan, eta ez die, kalian igual da, beste egunien egonitzen parkian eurekin, eta kalian eta lagunak mobil baten aurrian nintzen, ez daten agonta horita, eta segatxik. Eta ez bakarrik internet eta pantaien bidez, pandemiak asko areagotu du hainbat adikzio, alkohola adibidez. Guk ez gare konturatzen, baina alkohola pilo edaten dugu. Eta hori bai larria da, eta harritzekoa da. Arazoaren edo, egoera honen erroa begiratuz, zer egon daiteke adikzio hauen atzean, ez? Izan baita ez, adikzio guzti hauen atzean zeo zer egon daiteke, ez? Zeo zer eskutatzeko balio dezakete adikzioak? Hombre, adizio konzeptua nire usterako, zabalegia da, eta orduan zehaztu beharko genuke ze adizio mota, ez da? Ni neu aitortzen dut, naiz pantaila adiktoa, egia da, bai hemen eta bai seriak eta jarraitzen da aldudanean, denbora askorik ez dut izaten, egia esateko, baina, bueno, mugikorrarekin bai, esan nahi dut, adikzio hori nabarmena dut, ulertzen bada adikzio bezala, behin da berriro, erabiltzen dudala egunean zehar, baina uste kontzientzia hori daukadala eta kontrolatu edo autokontrol bat ere badaukadala. Bueno, baina gero hori adizio zuria deituko nuke, ez da? Beste batzu daude oso tamalgarriak, alkohola esate baterako edo eta bestelako droga gogorrak esango nuke, ez da? Bueno, zer dago azpian? Oso nabarmena da, nik uste dut behin da berriro ikusi dugula bazterketa marginazio egoera daudela, bizitzan gertatzen diren marginazio larriak edo trauma konkreto bat bizi izan delako, edo besterik gabe, baliabiderik gabe aurkitzen den jentea, bazterrean aurkitzen den jentea, baztertua, eta jende baztertu horrek jotzen du alkoholera. Nik uste alkohola dela adizio oso larri Euskal Herrian, kulturalki sustraia handia ditu, sakonak, ikusian Nafarroan adibidez ikaragarri handia dela konparatibok ere adizioa, baina hemen ere bai, Bizkaian ere bai, nik ikusten dut, ez da gure kulturan oso sustraitua dagoela, eta jende asko kukatu egiten du daukanik ere, gainera, ez da? Eta ondorio latza ditu, ondorio sozialak, famili barruan, ondorio latza dituen adizioa da alkoholarena, adibidez. Hori ja ez da adizio zuri bat, hori adizio beltz bezala sailkatuko nuke, ez da? Sustraian dago bazterketa soziala modu batekoa edo bestekoa izan daiteke psikologikoa edo izan daiteke ekonomiko eta laborala, ez da? Eta uste dut horra jo behar dela eta jakin behar dugula integratzen eta hori gaixotasun bat bezala tratatzen. Gaixotasuna da, baina era berean gaixotasun sozial ere bai, orduan integrazioa lortu behar da. Jentean gizarte hau tamalez eta COVID-ak ez du askori lagundu horretan. Marginazio egoera sortzen ditu, isolamendu egoerak, elkartasun falta, eta esan bezala, isolamendu hori COVID-arekin gehitu den neurrian, egoera okertu egin da. Nik uste jakin behar dugula tratatzen, eta batetik gaixotasun individual edo sozial bezala, eta bestetik erremedioak, zuk ondo esan duzun bezala, sustraitik errotik hasita ipintzen bai. Egia da, komentatu dituzun egoera guzti hauek gizartean normalizatuta daudela, ez direla ikusten arazo bat bezalase, baina badituztela ondorioak, ez, harremanetan, familian, eta zer esanik ez, osasunean baita ere.
Nire ustez azten gare pixkanaka, ez? Txikitan ez, gaztetan ikusten dugu, ez? Batzutan ez dagoela alternatiba sozialarik, ez? Kalera faten nintzen, eta nora goi ez, taberna batera. Ez, eurixe itxen dau, ez dauko ez lekurik, igual gaztetxea bai, baina gaztetxean bai, alkola dau, ez? Eta orduan, ez dara konturatzen eta azten zare, ez? Nazieran, azte burutan. Gero, igual, kalera zazen bakoitzean, kaina bat hartze dut, baina ja ikuste oso, eta aztia pasetan da, eta zemat kaina. Ez que, nik uste dut, ez dugula asko edaten, baina ez gare konturatzen, eta bai, igual ez gare alkoholikoak eta holan, ez? Baina oso erraxea da horretan jaustea, ez? Eta ez gare konturatzen, eske oso. Orain daude, bai. Orain daude adizio modu berriak, kezkagarriak nik uste dut, batez ludopatiak eta hortik datozenak, ez da. Gaur egun hain da erreza erortzea alako trampatan, sareetan ere eskaintzen zaizkizu, apostu etxeak eta jokoak oso tentagarriak, oso batzuk ikusi dut gainera, eskaintzen dizute dirua hasieran, eta benga, zaitez jokatzen da begira, ja baduzu dirua guk ematen dizugu, eta halako amuak ez da ipintzen dituzte. Edariak doainik. Noski, eta gero telebistatik ematen dituzte ere poker partidak, eta ez dakit zer, ez dakit nor, da ikusten du jentea harrapatua gelditzen dela hor, eta ondorio larria ditu. Horatzen naiz, garai batean ja duela urte batzuk, makinatxoie jarri zirenean tabernatan, iaia egin ziteken gainera nolabait esan prototipo bat, ze jente joaten zen makina horietan diru pila bat zautzera. Baina pila bat, hasieran saritzoren bat edo lortzen zuten, da akabo hori zen okerrena. Saria lortzen bazuten, ja, zulora joaten ziren, zuzenean, zeia, bigarren, hirugarren saririk ez egoen. Dana zen sartzea, ez da, izugarria zen. Da uste ludopatia horiek ere, soluzio bere alakoa behintzat teknikoa oso erreza dute, nik uste dut, ez da. Arau, estuak, atera ziren batzuk, eskoletatik hurbil ezin direla egon, alakoak, eta, ez dakit noraino horrek ezer soluzionatzen duen. Nik uste ludopatia beste gaixotasun mota badela eta tratatu behar dela horrela ere. Eta gainera, hemen ere aipatzekoa, errenta basuenek dutenek pairatzen dutela batez ere, ez da? Azkenean ideia faltsu baten zain, ez? Dirua jasoko duzu, bere ala, jokatzen baldin baduzu, eta beraz, horrela engantzatzen da jendea, ez? Bai hori uste dute. Adibidez, nire amak taberna bat dauko, ez? Eta ni askotan ikusten dut, ze motako jentia faten da makinara, ez? Eta harritzen nagoena da, askotan emakumeak diela, ez? Eta antxe daz, eta nik esate dutzen dira amai, baina hau, normala da, eta esate dutzen bai, eta ezin duzu SBS esan, eta ezin zai SBS esan, eta bai agresioa jartzen die, eta igual arazo bat daukie, baina ez die konturatzen, eta familiak die, familia asko, eta... Hora, azterketak egin dira, eta azterketetan sakondu dutenak diote, azken finean adizio guztia sintoma bat direla, hola da. Zuk ondo esan duzu, emakumeak, adin batekoak, etxean egoera frustrante bat daukatenak, ataratzen dira tipikoa zen degustazio batera, kafe dastategi batera, tan taka, dirua sartzen ez da ibiltzen ziren. Bai, sintoma dira, hor sakonean dagoena da bizitza egoera, satisfazio hori sortzen ez dutena, frustrazioa sortzen dituztenak, jentea baztertu egiten dutena, bakarrik utzi, nik uste hor dagoela. Dago psikologia soziala landu behar da. Nik uste dut, oraindik orain, psikologia sozialari esaiola behar beste garrantzia ematen gizarte honetan. Gaixotasuna konsideratzen da, edo zaurioa daukasunean, zaurituta zaudela, edo gaixotasun fisiko nabarmen badaukasunean, baina hauek ere gaixotasuna dira. Da nik uste tratamentu bat behar dutela, bai medikoa eta bai bestelako tratamentu soziala ere. Psikologia soziala landu behar da, nik uste. Bai, azken finean, arazo guzti hauek arazo individual bezala aurkezten dira askotan, baina arazo kolektiboa da, erroan dagoena ere, bada gizartean dagoen arazoa ez da, prekarietatea, langabezia, eta bar luze bat. Ni konfinamenduan Gizakia Fundazioarekin egin nauen erreportai bat, eta eurak lako adikzioak, adizio desberdinak tratatzen dute, eta konfinamenduan euren
ez dakit, zelan esan, euren tratatzen duten pertsonak asko igo ziren. Ez eta ez bakarrik drogak eta ez bakarrik alkoholako kontsumoa, baizik eta alako ludopatiak eta askotan hori, ziren familia pobredunak, askotan emakume, ez dakit, 50 urte inguruko emakumeak, eta hori bai, ikustekoa da edo ikertzekoa da, ez? Ze dago ontxe perfil berri bat dau, adikzio hauetan jausten dana, edo koronavirusak alako perfil bat zabaldu dau, edo ezagit. Hori bai ikusik beharko da, ontxe ez, ondiko pandemian gaudelako, baina bai hurrengo urteetan ikertzekoa dela uste dut. Gaiz aldatuko dugu, eta azken geralditzen zizkigun azken minutu hauek Madrilera begira jarriko gara, zuzen Mosal legeari buruz hitz egiteko, izan ere, jakin dakizuenez, PSOE eta baita ere Unidas Podemos, ari dira hor arauan aldaketa batzuk egin nahian, zuzenketa batzuk aurkeztu dituzte, ez da guztiz indargabetuko, hori ere izan beharra dago, baina bai, alderdi batzuetan proposamenak jarri dituztela aldaketak emateko. Adibidez, poliziak inorra txikitzeko baimenik ez izateko 2 ordu baino gehiago, indar polizialen ekintzen irudiak hartzea baimenduta egongo litzatekela, eta beste gauza interesgarri bat, gomazko piloten erabilera mugatzea baita ere. Nola ikusten dituzue proposamen hauek, ezan beharra dago baita ere, bi alderdiek ez dutela gehiengo osoa, beraz beste alderdi politikoekin ere erabaki beharko dutela, baina hortxe, mahai gainean dago, nola ikusten duzue? Azteko esan berandu datorrela askorentzat tamalez, zeren hau aspaldi ikusten zena, zen ez da begira gomazko peloten kontua, Inigo Cabacas-entzat ez dator garaiz, hori biztan da. Baina ia orduan ere nabarmena zen horrek nolako kalteak egiten dituzten batzutan larriegiak, eriotza bera ez badakarte kasu horretan ekarri zuten bezala, baina beste batzutan begiak galdu zema, jentek galdu ditu begiak, ez da, manifestazioetan. Edo eta bestela, hemen bertan komentatu genuen, absurdua zela saiatzea debekatzen da zigortzen eta izuna jarri, manifestazio batean poliziaren jokabide desegokia, guztiz desegokia argazki baten agertzen duen bati, hori zigorra polizia behar du, eta ez argazkia ateratzen duenak, hori obligazio soziala da, horren berri ematea, ez da. Bueno, oraindik ez dute egin, ikusiko dugu nola egiten duten. Da gero nik uste dut, egindakoa egiten bada ondo, gauza logikoa dira, aspaldi, oso berandu baina tira, egiten badira ondo dago, baina beste batzuk deigarri egin zait, beste batzuk ez direla, zuzentzen begira, ni biktima bat izana zentzu batean. Epaiketa batzutan, epaiketa politikoetan, gure kontra aurkeztu diren gauzak izan dira poliziaren faltsukeriak, eta polizia horiek aurkeztu izan dira perito eta aditu bezala epaitegitan. Eta hori esate baterako ez dute zuzentzen, ikusi dut, zirriborroan mantendu egiten dutela poliziaren egiazkotasunaren presunzioa. Hau da, zergaitik eduki behar du presunzio hori poliziak eta gainera aditu bezala erabili, eta gainera zure kontrako froga bezala erabili. Hori eskandaloa da. Hau da, iaia esaten da presoaren obligazioa dela ies egitea. Bueno, nik atera dudan impresioa da, askotan, polizia espainiarraren obligazio bezala hartzen dutela gezurra esatea. Ikusiko dugu zertan gelditzen den PSOEk eta Unidas Podemosek egiten ari diren proposamen horiek, denborarik gabe geldituko gara, seguru aski beste egunen bat izango dugu tartea honi buruz hitz egiteko. Eskerrik asko Maialen eta eskerrik asko Carmelo gurean izateagatik, eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin Carolina Suarez lankidearen eskutik. Ondo izan. Igande modura, TikTok modura, familia modura, edo at home modura, gozari modura, zun modura, gourmet modura, edo bloom modura. Jarri zure bakea, zure modura. Venga, agur. Fijatu altzea, komuneko moketa horrien. Hoi bai, haze wifi puska. Nik etxean berdina zakat. Bai? Bai, Euskaltelekoa. Aiba, Euskaltelea pasako naiz, Ezagutu Euskaltelen Wi-Fi Mesh, abiadura handiagoa eta